basoan antxe bizi dira, solas eta jira biran. Gure janari potiok irarriak jaten, eta eten gabe abesten. Garrapa ditut potiokiak! Garrapatuko zaituzte, bai horixe! Egiten dan azken gauzako altin bada ere! Inork ez du akituko gure erriska, eta lasai bizi gara. Gure janari potiok ikarriak jaten, gu gauta eguna beste! Potiokia. Potxokiok, zatuzte hona! Potxokiok! Gaurko zeregina zubi berria da! Arzaitezte balanean! Ni bere alaxe potxokituko naiz! Kuluskatxo bat egin behar dut. Txoko goxo bat bilatu eta ez... Jakin aldaiteke nora zoazen, Nagi! Tirani... Itzun zaitez lanera bere ala, atxu! Mai, potxokiaita. Neure honetik ateratzen naute. Kaixo indartxu, zer modu? Osondo, potxokiaita. Botako aldidazu, pala bat. Dartzazu hau! Norena da pala itxaskorra hau! Nirea da, potxokiaita. Potxokiaita, gustatzen alzaizu nolari den geratzen zubia, nik neuk aukeratu dut kolorea. Begiak zabalduta, ala itxita. Oso barregarria, potxokiaita. Nik beti esaten dut ondo zabaldu behar direla begiak lan egiteko. Nire nervioek ez dute gehiago jasaten, ai! Baina Nagi! Zoaz basora enborrak moztera! Enbor pila nahi dut, mugi zaitez! Gero eta zailago da potxoki hauekin bizitzea, burutik jota egongo naiz, laster! Nire lehen zuaitza! Utika neulin azkagarri hori! Ospa hemendik! Aitu, ospa, ospa! Au! Au! Koske gindit! Ze gertatzen zaite, nago bat ere ondo. Kask! Nauskalo non arraio sartu den potxoki Nagi eta alferro hori. Ezkutatu egingo zen larik ez egiteagatik. Izan ere... Zaude isilik eta zoazaren bila jakintxu. Bai potxoki aita. Nagi, non zaude? Kask! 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 Ia! Potxoki aita! Potxoki aita! Kask! Nagi ikusi dut, purpura kolorea du eta kosk baino ez du esaten! Eta horregatik zatoz horren ikaratuta? Honela dio, kosk! Ei! Ikaragarria da, purpura koloreko euliak helduko zion! Purpura koloreko euliak? Begira hor dator! Kosk! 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 Herrialdera doa! Arrapaza zue! Kosk! Hemendi! Gelditu potxoki hori! Kosk! Kosk! Arrapatuta! Nagi gaxoa, eraman bere etxera. Kask, kask! Kaskeneko kasua, ni gazte-gazte nintzenean gertatu zen. Ehun urte edo izango nituen nik, eta orainen naiz erremedioa zoroitzen. Kask, kask! Nagi gaxoari laguntzeko sendagaia lortu behar dut! Kask! Ai!
Nagi koske gini bustani anita eta nik kash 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 kash. Ala pollokia kutsatu egin du sendagaia lortu behar dut berandu egizan baino lehen. Entzun potxokiok, erremedioa lortu dudala uste dut, baina probatzeko purpura koloreko potxoki bat harrapatu behar dugu. Badakizue gaixotasun hori kutsakorra dela, ba alda voluntari hori. Zuek hortik joan eta sueska guztietan begiratu. Kas, kas! Zataste ona, bat aurkitu dut! Kask! La laguntza! Laguntza! Kask! Ah! Kask egin ditetan nik zer aldan... Kask! Aizue, purpura koloreko potxoki bat harrapatu dut! Aizue, gintxo, enekien horren ausarta zinen nik! Este zertxo ere izan, potxo... Kask! Potxokina... Az gaitezen ba, jaio, egiozu atximur buztanean! Etzaio kolorea aldatu! Bizko raskatu eta sartu hoean! Motz gaixoa! Ba, inateko gogoa ere kentzeko modukoa da. Kask! Ai, kosk egin titi! Kask! Geldi zaite, potxoki aita! Kask! Ai! Hau ondamena, beste zendabide bat bilatu beharko dut. Potxokiok ukendu berezi bat lortu dut oraingoan, baina lehen bezala voluntarioak beharko ditut. Nola, ez dago voluntariorik zu eta zu, zoazte potxoki gaixo baten bila. Bere ala, potxoki aita. Oso ondo, potxokiok, ukendua botako diot. Potxokiok nire sendagaiek ez dute balio eta denbora aurrera doa. Amabos potxoki gaixo daude jadanik. Kosk! Honekin amasei. Kosk! Sendatu behar ditugu, bestela dino gaixotuko gara. Purpura koloreko euri harrapatzea da gure azken aukera. Naita ezkoa da sendagaia potxokitzeko. Abia gaitezen potxoki maiteok. Kosk! No ez, beste bat! Auka! Purpura koloreko eblia harrapatu dugu! Bazen! Kontxo, hausia data! Harrapatuta! Hei! Lagun idazue! Laguntza, laguntza! Ui! Saio pidea egin dut eta ezertxo ere ez. Lore hau emango diot jateko eta nik atxeden hartuko dut. Ederki! Urdin bihurtu da! Hauxe dugu erremedioa, lore honen polena! Bizkor potxokiok, ekarrizkidazue aurkitzen dituzuen honelako lore guztiak! Kask! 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 Oso ondo potxokiok lore hau txapez dago! Irten aurretik beti itzazue zuen auspoak! Potxoki aita! Potxokia eta begira, purpura koloriko potxokia! Eraso! Eraso!
presta tu auspoa. ¿Veis? ¡Orain! ¡Neva, se derta tú, ¿eh? ¡Nagui, con tus! ¡Gosh! ¡Chegui, ore la pollo, kio! ¡Ay! ¡Gosh! ¡Ay! ¡Gosh, gosh! ¡Cash, cash, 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 Pollokiak, non zaudete! Hala pollokia, bakarrik geratu nahi ezta! Eta polena haitu zait! Laboratzen gira joan behar alaukat! Kosh! Ez! Hau zori txarra! Pollokiak desagertu egingo gara! Kosh! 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 Sí. Sindatu zareten, innaiz berriro zuetaz kexatuko hene potxoki maiteok. Zareten bezalakoak maite zaituztet. Guk ere maite zaitugu potxoki aita. Kask! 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 Ez ustea! Kask! Kask! Onartu behar dut potxoki aitak bere hitza bete duela. Ez baita nitaz kexatu.